Kaixo, ongietorria, zatika definitutako funtzioak motontakoak dira, hemen dugu bere izena, eta gero azaltzen dira hiru adierazpen algebraiko, edo bi edo lau daudenak. Orduan horre irakurtzen da. Isaken hiru, noiz erabili behar da baldin eta isa baldin bada -2 baino txikiagoa edo berdina. Noiz erabili behar da -1, baldin isa baldin bada -2 baino handiagoa eta bat baino txikiagoa edo berdina. Noiz erabili behar dugu -2 isa gehi bat, isa baldin bada bat baino handiagoa. Orduan, egin bako ditugu taulak, ez da? Orentzako eta orentzako zabea. Orduan, zuzena denez, bi puntukin aski da. Bat zen izango da, derrigorrez, hor bukatzen delako. Orduan, jarriko dugu, isa eta i, hau da, a, zati hau. Orduan, esan dugu, -2, eta beste balioa zen izango da, bat txikiagoa izan behar du. Adibidez, hartu ezakegu -4. Ez du hartu behar 0 edo 2 edo lau, izan behar du, -2 baino txikiagoa. Orduan, -2 denean, honek zenbat balio du? -2, ken hiru, zenbat da? -5. Eta -4 baldin bada, jarri bat dugu -4. Ken hiru, zenbat da? -7. Lortu ditugu bi puntuak, orduan orain, irudikatu behar ditugu grafikoan. -2, -5. Orduan, -2 denean, jaisten gara, -5 arte. Eta -4, -7. -4 denean, jaisten gara, -7 arte. Horiek dira bi puntuak, orduan, elkartuko ditugu. Tarte hau nola bukatzen da? Horrela, ala puntu batekin. Nola den, -2 baino txikiagoa edo berdina, horrela, ez horrela, ondo egiten. Funtzioaren bigarren zatiragoaz, -1 balio du noiz isarenean -2 baino handiagoa edo bat baino txikiagoa edo berdina. Horra hasiko gera, -2 denean. Zenbat balio du -1? -1 denean, zenbat balio du -1? Beti balio du -1. 0 balio duen, -1. Bat denean, -1. Beti da -1. Konstantea da. Orduan, lotuko ditugu puntuak. Hasten da -2tik, eta amaitzen da batean. Orain, nola bukatu behar dugu, eta nola hasi behar dugu tartea? Ikusi, da, -2 baino handiagoa. Orduan, hemen jarri bat dugu erontara. Gori batekin, ze hori puntu gutxala. Horrez dago, puntu dago hemen behar. Eta -1 arte, eta bai da. Hau bai da, hor bukatzen da ondo behar den bezala. Eta hurrengoa, azkena. Hau da, isa denien bat baino handiagoa. Orduan, ze puntu aurkituko ditugu? Hemen egin dugun bezala egingo dugu. Ezta? Hau da, B, hartuko dugu. Bat, derrigorez, hasten den lekua. Eta bestea, bat handiagoa, nahi dugun adibidez, lau. Lehen ere, -lau jarri dugu, orain lau adibidez. Orduan hasiko gara, -2 bider bat gehi bat. Zer bada, -2 gehi bat, -1. Eta azkena, jarri bat dugu, -2 bider lau gehi bat. Hau zer bada, -8 gehi bat, -7. Horra jarriko dugu hemen, -7. Bi puntua baditugu. Horra jarriko ditugu bi puntuak eta gero elkartu ingo dugu. Bat, -1. Bat, -1. Justu hortxe dago. Orduan jarraia izango da. Eta bestea, lau, -7. Ba, lau, batek beraka, eta -7. Elkartuko ditugu bi puntu horiek. Ezabatu dut hau dena, eta marraztu dut grafikoan. Orduan, errez osatuko dugu hau dena. Eremua. Guazik ustea zen eremua. Eremua zen da. Zenbaki erraren multzo osoa, ez da? Dela definituta dago. Eta biltartea, minus infinitotik hasten da, noaino, -1 arte. Eta -1,
bai da ibiltarteko. Urrengoa, etena. Nun dago etena? Zer puntutan? Isak balio duenean, -2. Isa erratzerekiko ebaki da puntua. Nun ebakitzen du isa? Ba ez du ebakitzen. Ez da pasatzen. Ikusten? Ez da pasatzen hor da. Ez du. Jarriko dugu ez dula. Eta I erratzerekiko, ba bai, badu. Bete hemen pasatzen da. Nun pasatzen da? Hemen, -1. Horra jarriko dugu horrela. 0, -1 puntuan. Ez da? Gogoratu, I arratzea ebakitzen duena da 0 eta gero zenbaki bat. Gorakorra. Gorakorra nun da? Infinitotik? Noraino? -2 arte. Gogoratu, hola jartzen. Ez da, hau, -2 puntua ez da gorakorra. Berakorra. Berakorra ikusten da, ez da? Nun hasten da? Batean. Eta nun amaituko da? Jarraitzen badu hor? Ba, infinitua. Maximoa. Ba ez dago maximorik, hasten nahi botzetak gesten. Eta minimorik, ere ez. Horrela bukatuko genuke. Ba, ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?